Nolakoak izan ote ziren 1957ko jaiak? Oraingoen antzekoa seguru aski ezta? Zoramena, parranda eta Jesukristoren ajea. Berdinak dira beti, sota, kaballo irrei. 1957an, Vitoriak zituen gutxi gora bera 217.000 biztanle. Oain handitu da desente, baina gure jai estruktura, erromeri estruktura, mundu errurala, jantziak bebai, gure mitoa, Zeledon bera, jantzita dago, lautadako baserritar bezala. Jesus esan dirazu. Hori dala, ezaugarri bat. Kasualitatea, 57an jaiotakoa zarala, 57ko irudie horiek lehenengo Zeledon, pantina hori, jaisten dutenean, kuadrilla blusa bat, okurrentzia hori ez da? Bai, Los Tímidos kuadrillako blusak, oain bizi dira, batzuk, atzo bertan egon nintzen baten batekin, Jimenezekin, eta bai, lehenengo, zea panpina, jeitzen zen panpina, Pepito izenazun, baina berehala aldatu zuten, eta hartu zuten bebai Gasteizko mito bat. Mito hori zen Celedonio, Alzola, parrandista eta txuflero den personai bat. Saldu ondoko baserritar bat, etortzen zana oso. Omen jaioa, hori da. Kondaira eta leyenda guztietan bezala, eta hori hartu zuten ja bai. Baina azkenien mitoaren garrantzi hori. Azkenien sinistu egiten dugu, zerbaitetan sinisten dugu, eta baliogarria zaigu, Jesus. Mitoak, benetazkoak omendia, ez dakigu,